Eta hasi egingo gara, ikaste prozesu honetan, arte martzialetan MMA modalitatean aritzen den borrokalari handi bat ezagutuko dugulako, jarraian igandeko txapelketakoa izango da bere karrera profesionaleko azken borrokaldia, eta berezia izango da hori beretzat. Gurekin da, Aratz Garmendia! Kaixo, Aratz! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Ongi etorri! Aratz, igandekoa azkena izango da, zure azkena. Jaialdi berezia izango da igandekoa zuretzat, ezta? Bai, ni pentsen duen erretiroko nintzala 300 borrokatara llegatuta, baina pena ematen dit, baina nasa llegako, garaia llegatu da. Momentuz iganderako zein da plana? Orokorrean zein da jaialdia zenbat borrokaldi izango dira? 15 borroka zeuzen programatuta, pentsiot bi erori ala gola eta 13 izango dira, da arrastiko bostetan hasiko da, horeretako frontoian, da amaitu arte. Eta zenbat modalitate, zenbat kirolari ikusiko ditugu? 13 borroka izan da, 26 borrokalari, da kickboxing, kabat, MMA striking eta MMA orokorra, hori modalitate horiek landuko dira bertan. Eta nondik etorreko dira borrokalariak? Denak hemen euskaldunak izango dira? Ez dut uste, Zaragozatik badatoz, nire arerioa brasildarra da, berez, nahiko belada internazionala izan da. Ona, zu Kentai klubeko irakasle lanetan aritzen zara, momentu honetan, igandekoari begira, zein izan da zure zeregine egunotan? Batez be, ja azken astea pisuari begira enfokaitu oso. Ja teknika, taktika, dana, pizka bat buruko lana bai, baina batez be pisuari enfokatuta dau. Berez, oin ja, bi arrastiko laurak arte ezin izango, zebez gehiago jan, ezedan. Nabaritu iten dut berbeiterako. Esan dezakegu, kontatu daiteke zenbat kilo gora eta bere egin behar dituzun egun hauetan, 24 ordutan? Bai, nire eguneko bizitza normalian, 37 kilo inguru pisatuaz, oin ja 72 aterdietan egon gonaz, eta bi arrastiko lauretan 78 pisatu dutaz. Wow, izugarria da aldaketa hori. Bihar 78 pisatu behar dituzu, eta behin biharkoa eta gero, igandera bidean? Ja, borrokarako momentuen 8-10 hartu gotaz. Beste 24 orduan gutxi gora bera. Horia bai. Buah, izugarria. Eta zure arerioa ere berdintxu biliko da. Nire arerioak gauza bera ingo dau. Horregatik. Da nik espote egiten kriston mentagia. Berez borroka modalidadeak pisuan banatu egiten dira horregatik, pisua insalbablea alako. Bueno, zu MMA-an aritzen zara, ezta? Azalduko duzu zer den MMA? Bai, munduko arte martzial, edozein arte martzialen edozein teknika erabili aldozun borroka modalidadea. Munduko edozein arte martzialetako edozein teknika? Bai, murrizketa batzuk dauz, adibidez, ezin da enkaerik egin, ezin da uletik bota, zuloetan ezin dira txamarrak sartu, artikulo zero txikerrak ezin diez apurtu, handiak bai, txikerrak ez. Normalean apurtu baino harin hau, errendi duten gara, txoratuta ez gauz. Eta borroka mota hau edo, modalitate hau, esango zenuke gero eta gehiago edatzen ari dela, nola dagoela esango zenuke momentu? Bai, ganera, zenbakiak berbeiten deurie, egun handipen handiena duen kirol modalidadea. Dena telebistari esker, noski? Dena telebistari esker. Bai, telebista dagoenean gure soldatak bai aldatu iten dia zehortzait. Eta zure aurkaria norri izango da? Brasildar bat, Zapata Brasildarra. Zapata, kontrolatuta daukazu? Bai, nik egin behoten lan txikerrena da, bestearen bideoak ikusi eta bere borroka forma pizkat zatitu eta bertari begira landu. Hauxe da bere argazkia, zuek bion argazkiak. Nolakoa dela esango zenuke bere borroka egiteko modua? Zer da aztertu duzuna? Ikusten dena, adina hauetan ez dugu inor engainetuko. Ni jotzailea naiz, eta bera borrokalaria da, graplerra da, oso ondo jabeak egiten dituen borrokalaria da. Orduan, bi estilo nahiko aurkakoak ditu. Zure azkenekoa izango da? Zergatik? Baitu, Iliadan esaten dau, y el guerrero encontró una alternativa a la guerra. Ni nire emaztea eta nire alabagaz alternatiba bat argitu eta egun heldu da. Bestalde,
kanak orrasten doaz, ja edadea bakak. Esan duzu lehen hasieran 300 borrokaldi egin nahi zenituela. Zenbat egin dituzu orain arte? 280 gutxi izan dira, ez naz, kaora dinot. Adibidez, karatekoak ez dira kaora, judokoak ez dira kaora. Kaora 280 gutxi, 82, 83. Eta erretiratzeak bertigo ematen dizu? Bai, pilo bat. Bai? Bai, gehien ematen dira. Bai? Ez dut beste zer eukin nik. Bi urte nitula amak karaten apuntatu nindun, eta 39 urte geroago hemen jarraitzen dut. Beraz, beti izan duzu borrokaren bat helburu esango dugu. Hori da, beti nire buruak, ganera ni urtean zehar asko borrokatzen duen borrokalari bat da. Modalidade askotan borrokatu ditzen dut. Beraz, beti daukat tipo bat eta data bat nire buruan. Da hori ja amaitu egiten da. Espero dut nire ikaslekaz erdia disfruta egiten badut, ondo gongoa. Noiz hasi zinen zuzehazki borrokatzen, agatz? Borrokatzen, lehenengo borroka 13 urte hasi nun. 13 urterekin? Gogoratzen duzu egun ura? Bai, gogoratzen dut, ze ganera lehenengo borroka oso politza izan zen. Bigarrenan nervio galdu nituen, arerioa behar baino gehiago, araudiak duen baino gehiago jo nun eta kanporatu ninduten. Eta hori beti eukin dut oso barnean. Dena den, hori garai hartan 13 urterekin, judo edo karate edo... Karate zen. Karatea zen, beste modalitate batean. Hori, karate sotokan zen. Horra zizinen. Berez nire arte martxal favoritoa da, karate sotokan. Eta MMA-an noiz hasi zinen? Lehen borroka MMA-an 2006an egin nun. VHS bideo batean ikusi nun horlango borrokak, eta pentsen nuen, ni hori ingurot. Eta ganera, karatea akit, judo garriko baltza ganekan, Muay Thai eta Jiu-Jitsu Brasildarra entrenatzen den bilen, pentsen nuen, garaia da. Eta hasierako borrokak oso ondo atazian. Azkarrak, kao bidez, oso hasiera bikain izan zen. Beraz, ate guztiak zabaldu nituen. Ez zen helburua, inondik ere ez zen helburua. Esperientzia bizitza bakarrik nahi nuen, baina hala izan zen. Eta orain arte, zenbat garaipen, zenbat porrot izan dituzu? Beitu, profesional mailan, 24 MMA, 24 borroka irazioaz, 19 galdu, da bat berdindu, no contestez. Berdinketa bat. Da, irabazitu denen artean, gehiengo bat kao bidez izan da. Kamikaze deitzen omen dizute, Bai. Ez dakit zergatik izango den, ez dugu beldurtu behar, ez da? Ez, hasiera latxak. Bai? Bai. Gaztean nintzen oso impetuosoa, eta borrokaanak lehen minutuan bukatzera ninduan. Eta bukatzen zidan, batzutan ondo, da batzutan txarto, baina bukatu izan zidan. Euskal selekzionadoriak esate ostan, eske zara kamikazea, eta horregaz nintzen. Eta minutu batean borroka bat amaitu, eta zure aurkaria kao batekin lurrean ikusten duzunean, ze sentitzen du kirolariak momentu horretan? Gezurra esangot, esaten baut, ez jatala gustatan kao bidez irabaztea. Eske, esperientziarik onena, baina kao normal bat, bale? Tipoa lurrean, botata, baina laizter altzatu, agurtu, ikusu ondo dauela, eta gero eskuak altzatzeko preste egoteko. Kaoa lusatu iten danean, eske ez tozu disfrutatzen, ni ez tozu disfrutatzen. Badaukazu borrokaldi bereziren bat, gogoan, zure ibilbideo jartzea? Bai, pare bat baikotaz. Euskal Herriagaz joan ginenean, Euskal Herria selekzio moduen joan ginenean Letoniara borrokatzera, maitasun handiz gogoratzen dut, aste hori, gure selekzioa zen. Letonian guntzen, nik nintzen kapitaina, izan zen esperientzia superpolitxa. Ta gero, Bilbon, Master Series baten, lehen asaltuan kao bidez irabazitako borroka bat, kriston borroka, eske jende pilo zegoen bertan, 5.000 pertsona inguru, eta bertan ganera nire eguneko emakumea zautu nuen. Beraz, horrek biak, Oso ongi, Maitane? Bai. Haze profesionala, haze kirolari daukagun hemen, Ni gaina ama bezala, nereak esan zienen lehengo aldian boxeo nahi zuela egin da.
nik esan beharra daukat lehenengo batean bildurra eman zidala, ez? Mina hartuko du, mina egingo du, baina hor nik konturatu naiz mito bat dala, ere ez? Orduan hor, aratz, badago guk burrukak ikusten ditugu, kolpeak ikusten ditugu, orduan, hori uste dugu kirol agresiboa dala, eta benetan agresiboa da, edorren atzean beste gauza asko daude. Berez agresiboak kiroldanak, ja. Mina kiroldanetan dago. Beste gauza da, zudekozuz, olimpiadetan lau borroka modalidade, ez da? Boxeoa, taekwondoa, judoa, eta borroka grekorromana edo borroka olimpikoa da. Ganera, azkeneko olimpiadetan karate bai egon zan, nola Japonen izan zan. Horrek bost borroka kirolak batuta, eta baten araudia bestera murgilduta, lortzen dozu MMA eukitzea. Joe, balore olimpikoak kirol horretan dauz, eta bost kirol horrek nik barneratu iten doaz. Zergatik hori izango da makarrada bat. Printzipioak ez diez bidean galtzen. Ikusgarritasuna handitu iten da, bai. Odola, bai. Ia kirol gehienetan odola dago. Baina berez, ez dira zergatik baloreak bidean galdu behar. Bai, batzuk fama daukate, ez? Bai, bueno. Ez datuk ez, baina implizitoki ere... Eta zeiten dondik fama horregaz. Baztertu, eta nire erazko. Hori da.